Liburu honek Palestinaren historiaren bi momentu garrantzitsutara eramaten gaitu. Alde batetik erakusten digu nolakoa zen hango bizimodua 1949an Israelgo armadak gerra irabazitan hegoaldeko muga zaintzen aritu zenean, eta bestetik garai hartan gertatutako krimen baten harira xehetasun handiz erakusten digu nolako egoera bizi duten palestinarrek gaur egungo garaian, eta aipatutako gertakari horrik tiraka palestinar emakume batek nola lortzen duen detaile txiki batekin, detaile xume batekin obsesionatzea, eta ari jarraika palestinar lurralde okupatuetan barrena egiaren bila bidaia zail bati hasiera ematea.